karriketan, zuzenean gaude, une hauetan gure atzealdean ikusten duzuen bezala, tanta, Euskal Preso eta IS-larien eskubideen alde, izan ere, astelenean izandako polizia operazioaren ondoren, herritarrek hartu dute autua, ilegalizazioen garaia dirudienez berriz ere gainean dugun honetan, ba, beraiek hartu dute autua esan bezala, aldarrikapen horiek herritarrek hartu dituzte, bere egin dituzte, eta aste osoan izan diren tanta horiek herrietan lortutakoak Bilboko karrikak ba, olatu batez osatzeko aukera hartu dute. Eragileek ere horixe nabarmendu digute, ba, beraien esku dagoela orain, kriminalizazio garaia hauetan, ba, herritarren eta eragileen esku dagoela aldarrikapen hori egitea, eta gaurkoan testigu gara milaka eta milaka herritarrek hori egingo dutela benetan eta horrela izango dela. En el sentido que se está utilizando otra vez a la llamada justicia, a la mal llamada justicia, pues para hacer política, ¿no? Y para hacer política en el pasado, ¿no? Y por tanto este pueblo que tiene inteligencia sabrá responder adecuadamente y lógicamente en este caso lo que representa Rira tendrá continuidad, no me cabe ninguna duda, porque es una reivindicación justa. La necesidad de cambiar una política penitenciaria que no se ajusta a los derechos humanos. Herri hau ezin dutela gelditu. Eta gure hausnarketa izan behar da, golpe guztien gainetik, botxakeri guztien gainetik, arrazoia gurea dugu, eta indarrak bildu, indarrak metatu, antolatu, eta herri hone, herri hau aurrera atera behar dugu. Behin ere baino argiago gelditu dela legedi antiterrorista guztia, beti injustoa izan du dena, orain dagoeneko zaharkitua eta denboraz kanpo gelditu dela. Eta premiazkoa dela, beharrezkoa dela, legedi hori berehala aldatzea eta indargabetzea. Hemen zorionez badago herri bat oso garbi daukana, ba, presoen eskubideen defentsa egitea guztiz beharrezkoa dela zirkustantzia guztietan, baina gehiago bake prozesuaren testu inguruan. Bakearen eraikuntzan, konponbide demokratikoen eraikuntzan, egoera demokratiko baten eraikuntzan urratsak ematen ez badira, ez da herririkan ez dagoelako, baizik eta instituzioetatikan eta eragileetatikan beharra egineko urratsak ematen ez direlako. Auziperatuak ere hemen izan dira, manifestazio sarreran, atxilotuak izan ziren 18 kideak elkarrekin argazki atera dute, eta horietako batekin izateko aukera izan dugu, Ibon Meñikarekin, eta honaxe berak esan duena. La jendean ikustu badaukola, momentu honetan, bueno, amorroa, badauka beharra, badauka gogoa, eta batez ere daukona da, nolait ere, ezinbestean, ba, Euskal Preso eta IS-lari eskubideak errespetatu izan daitezela, ba, adierazteko beharra, ez? Eta momentu honetan, ba, bueno, aste honetako zirkustantzen gaitik, ba, igual gu gara horren eroaleak, edo horren lokarriak, edo horren adierazleak, baina gu ez gara hain garrantzitsuak, ez? Guk aste denean 18 atxilotu izan dinen, eta gu oraintxe bertan 18 tanta gehiago sentitzen gara. Eta jendearekin batera, ba, tanta guztien artean, ba, egin beharreko itxaso egiteko prestuasuna daukago, esorduan, bueno, jasotakoa eskertzen da, noski baietz, itzela izan da, baina batez ere ikusitakoa ba, herrietan eta leku ezbenetan harturiko nahiteko jarrera, ez hori da uste dut posgarrina, benetan ba, jendea dagoelako aktibatzeko prest, berea ekarten egiteko prest, eta guztien artean zerbait egiteko prest, danak preso daizlearen eskubideak errespetatuko zen daitezen eta herriratzeko noroa bide, ez hori da nik uste dut posgarrina.